Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Eta hementxe abiatzen dugula entzuleok ikasturtean. Batezbe gure gonbidatuak izaten dira hemen ekarpena egiten dabenak, irakasten deuskuenak, azaltzen deuskuenak. Eta gehienetan, ez dakizelan, baina baietz esaten deuskuenak. Guk eskatu eta eurek emon. Eta holan egia esan, beste behin ikasturtea abiatzea gustua da. Eusko ikaskuntza eta Bizkaia irratia alkarlanean beste behin. Badakizue hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azken zapatuetan Eusko ikaskuntza eguerdian 12etan. Agostixa horen omenezko jardunaldiak direla eta berbaldi bat aitatuko dugu. Edo azalduko deusku berbaldia mongo dagoanak. Abertzaletasuna eta foruak edo eskubide historikoen sortzaile bat horixe izana. Gure gonbidatuak, bera zuzenbidean doktorea da, abogadua da, eta gaur geure gonbidatua da. Beraz, zeuei guztioi behin ondo etorria emonda, agurtu daigun geure gonbidatua. Xabier Ezeizabarrena, ondo etorri. Eskerrik asko danari. Eta mil esker geure deiari erantzuteagaitik, Xabier, esaten izan dugu atarian zuzenbidean doktorea zarela, abogadua zarela, baina guk zehaztea gurako geunke zein dan zeure eguneroko lana mesedez? Bueno, gutxi gora bera nire eguneroko lana da legekari baten ohikoa. Naiz eta nire kasuan ingurumeneko abokotoa izanek gehienetan, horrekin batera orduan nire lana azkenekoan kokatzen da gehienetan ingurumeneko gatazka ezberdin, arrantza munduan adibidez, edo itsasoko zuzenbidea, jabetza publikoetan, edo askotan ere esparru naturaletan. Nik uste dala zuzenbideko ezberdin bat, edo agian batzuentzatoko berria, baina beste arlotan bezala sortzen dira gatazka edo arazo juridikoak, eta horretarako gaude zoritxarrez edo beste ikuspegi batetik abokatuek. Eta gero, bezaldetik ere, doktore bezala eta kolaboratzaile gisa, zuzenbide fakultatean baita ere egiten ditut ikerketa batzuek, eta, arlo ezberdinetan beti juridikotik, saiatzen naiz, nire ikuspuntua ematea eta gai guzti horiek lantzea. Beraz, lanean eta ikertzen zabiltzan heinean, ikasten eta bidean aurrera egiten, ez? Bai, alaxe da.
Agosti Xao bea aitatu dugu atarian, Xavier, 1811, 1858, Xaori omenaldia egingo jako urriaren 8an, Baionan hitzordua. Bere sortzearen bigarren mende urrena da horren arrazoia. Bai, alaxe da, egia esan, xuberatar gizon honek, niri ustez, eta beste askoren iritzien ustez ere bai, personaia handia izan zen, eta horrexegatik Eusko Ikaskuntzak, jardunaldi hauek garrantzia handia dute, eta batez ere aukera emango ligukela omenaldi txiki bat luzatzea Xaoren personaiari, eta bereziki, bere lanari baita ere, nik uste bai izan personaia handi bat, eta nire ikuspuntu personal batetik ere, abertzaletasun sortzaile bat bere momentuan. Esan dozu zuberotarra, abertzaletasunaren sorrera horretan zer ikusi eta implikazio handidun personea Xao, beraz esan genke politikaria bai, baina horrez gainera beste hainbat alde beba zituen, ez da, idazle moduan ezagutu edo azaldu genke Xao. Bai, nik uste da guztin Xao badauka, nortasun barnean gauza oso bitxi batzuk, ez? Nire ustez izan zen benetan gizon oso berezia, esango nuke bitxia, eta bai izan zen idazlea, politikaria, abertzalea ere bai noski, baina batez ere ideien sortzailea, agian bere neurrian folklorista txiki bat, poeta baita, nire ustez gizon erromantikoa izan zen, eta ikuspegi zabala zeukena bai Frantzia, bai Europari buruz, eta baita gure Euskal Herriari buruz ere. Eusko Ikaskuntza da antolatzailea. Batzorde zientifikoan Jean-Claude Larrondo aitatu nahiko geunke, eta zelan ez, zeure berbaldia. Nondik nora hartuko dozu parte honetan? Esan dugu izenburua abertzaletasuna eta foruak edo eskubide historikoen sortzaile bat. Bai, nik uste dut ere bai, nire kasua nahiko berezia, nire hitzaldiaren kasuan, lotzen ditut bi elementu nagusienak, naiz eta legekaria izan, beti izan nintzen interesa, Euskal Herria buruzko eskubide historikoi buruz, eta orduan, alde batetik nire azken urteko ikerketak Euskal eskubide historikoei buruz, kontzeptu politiko eta juridiko bezala, hori izango litzake, Xao, hildu nagusi bat, eta bertzaldetik, Xao liburu famoto baten irudi ezberdin batzuek agertzen direnak edo. Kaso hontan da, bere liburua, Nafarroako bidaiari buruz, nola bera aipatzen duen, Euskal Iraultzaren bitartean, 19. mendean sortzen diren hor, kaso hontan bere bidaia, eta ere niri ustez, foruaren defentsa, kaso hontan, iparraldetik, baina baita ere Nafarroetatik eta beste lurralde guztietatik, eta nire ustez, kasu honetan, gio da nire, edo niko izango nuke dala nire hurbilpen personala, eta askotan, bide metaforiko batetik, baina bere iruditean ere agertzen delako itunaren ideia, itunaren ideia, bai gure kasuan Frantziakin, bai Hegoaldekin, bai Espainiakin, eta, nik uste hor azpimarratzen dela askotan ikuspegi romantiko batetik, Euskal Herriko subiritasuna. Subiritasuna, agian ez da gaur egungoa, eta subiritasunaren kontzeptua asko aldatu dela. Asko aldatu da, bai. Baina bai gune historiko batean, eta horrexegatik uste dut agian, metafora bat luzatzen dut ni, eta Xao bai dalea bere kabuz Euskal eskubide historikoen sortzaile bat.
Eta, bueno, en fin, agian bera nahi edo nahi gabe sortu zen idei hori, baina, bueno, hor dago, eta nik uste bai nahiko bitxia dela, eta bueno, jarraituko dugu pizkat hori ikertzen. Beraz, Euskal Herriko eskubide historikoak aitatu dituzu, xao sortzaile eta zu horren ikertzaile. Bai, nire ustez bai, niretzat egia esan da ohore bat, baina nik esango nuke dela kasualitate bat, ez? Nik orain dela urte batzuk irakurri nuen bere bidaia, kasu honetan Nafarroako bidaia, eta egia esan ez nintzen konturatu honi buruz, ez? Aldiz, aurten berriz edo beste bide batetik irakurri nuen, eta bere liburu pare batekin asmatu nuen lotu, ez? Ez dakit, bueno, askotan gertatzen dira olako kasualitateak, eta nik uste hor presente dagoela, edo nahiko aipamenak batzu badaudela, La Fourcade eta Monreal, Gregorio, egindako bertze batzuek, ez? Eta hementxe Eusko Ikaskuntzan Bizkaia Irratiaren sintonian Agosti Xaoren omenezko jardunaldi ez dihardugu, abertzaletasuna eta foruak edo eskubide historikoen sortzaile bat berbaldia eskainiko dau, urriaren 8an gure gaurko gonbidatuak, bera Xabier Ezeizabarrena da, eta hementxe gabiltzezta, zuzenbidean doktorea da, abogatua eta beragaz, bainonezkero garandu dugu gaiaren ardatza. Baina ardatzak aitatuta gaiaren mamina jatorku gogora edo burura. Ordu erdi aukiko duzu, Xabier, zure gaia garantzeko, aletzeko, konta eguzu, zein izango da ari eroalea? Bai, bueno, nire ustez nik uste hori egiteko nagusiena edo zuzenena izango Xaoren hitzak berreskuratzea, ez? Eta hor nik uste Nafarroako bidaietan agertzen dira behin eta berriro, baina nik errepekatuko nuke bi momentu nagusienak, eta nola bera onartzen duela, bueno, nire ustez, nik uste dela nahiko personala, baina, bueno, ituna bai iparraldekin edo Frantziakin eta Espainiakin ere, ez? Eta bere bide hortan bera aipatzen du, ez? Kasu honetan erderaz, ez? Hay que saber que los montañeses, apretados por las armas carolingias en sus antiguos límites de Xuberoa, de Nafarra y Lapurdi, habían conservado entre los gascones la más alta estimación y privilegios notables, resto de su glorioso dominio de estas comunidades. Ayoterría, Xuberoa, eta esaten duela, los vascos zuletinos disfrutaban de entera libertad para el transporte de sus mercaderías y productos hasta Tolosa y en todo el radio del resto del territorio. Bueno, eta jarraitzen duela. Bueno, horrekin zer esan nahi zuen, nik uste Xao, foruak hor egon zirela bere kabuz, ez? Kasu honetan iparraldeko edo Xuberoko merkantziekin edo Xuberako gizartekin, baina azken finean agertzen da, eskubide historikoak, gure foruak, ez? Eta gero, momentu antzeko batean, baita ere Nafarroko bidaietan, bera errepikatzen du, ez? Kasu honetan erderaz etan ere bai, hasta la revolución del 89,
época en la cual la fusión libremente aceptada por los vascos les sometió al imperio de una ley común y a las oscilaciones retrógradas de la regeneración francesa. Hor agertzen dira bi kontzeptu oso ezberdinak, ez? Nola, nola baitere, Euskaldunen, bera esaten duen, fusión libremente aceptada, ez? Orduan ituna bat egon zan, hor agertzen dira behin eta berriro foruak edo eskubide historikoak. Eta aldiz, esaten duela, en fin, que aquello le sometió a las oscilaciones retrógradas de la Revolución Francesa. Eta bera baita ere onartu zuen Frantziako erregimena. Kontraesan horiek bere momentuan agertzen dira, baino nola kudeatzen du edo kudeatzen zuen Xao, nire ustez dela, en fin, gure furuei bidea eta gure eskubide historikoek. Hemen egitarauan makina bat gonbidatu, gerotxoago aitatuko dugu egitarau osoa, baina hemen klabetariko bat, behar badak giltzarrietariko bat izango da gero, ez tabaidarako uneak beukiko dituzuela. Bai, hor, nik uste egongo dala denbora, momentuan zehar, iparraldeko jendeekin eztabaidatzeko, eta hegoaldekoekin baita ere, baina, bereziki, omenaldi txiki bat ematea, Agustini, eta, bere, egindako lanari baita ere, baina nik uste momentu enten ere modan dagoena edo ez, nik uste berreskuratu nahiko genuke irudi horiek, eta, zabaltasun horiek nik uste dira oso ikuspegi zabalak, bai parraldekoari buruz, bai Euskal Herriari buruz, eta baita ere, gure kokapena munduan eta Europan, bereziki. Agusti Xao 2011ko urriaren 8 Baionako Euskal Museoa argitu gelan. Goizean, Larrasket kudeatzaile eta ondo etorria emotea sarduratuko dana. 9:10 minutuan Batiluko Jos Agusti Xaoren proposamenak euskararen ortografiaz. 9:40 Xipri Alberbide Xao eta Bigarren Errepublika Baionan. Eztabaidarako unea 10:10 minutuan. 10:25 atxeden aldea eta kafea. 10:40 Xabier Zabaltza Agosti Xao eta historiaren filosofia. 11:10 Fermin Arkotxa Agosti Xao Euskaldun kazetari bat uztaileko monarkiatik Luis Napoleon Bonaparteren estatu kolpera. Xabier Ezeizabarrena 11:40 minutuan abertzaletasuna eta foruak edo eskubide historikoen sortzaile bat. Arratsaldean 3:00 Josep Zabalo Aitor Pere de Boian. 3:30 Elizabete Zubilaga eztabaidarako une arratsaldeko 4:00 Laurak eta laurenetan Fermin Arkotxak hartuko dau testigua, Maria Andre Ouretek 5:00 gitxeagotan, Jean-Claude Larronde 5:04 aurrera, Agosti Xao eta Euskal Nazionalismoa. Eztabaidarako unea 6:00 gitxeagotan eta 6:00 biribilduko da Agusti Xao hori eskainetako jardunaldia. Gogoratu urriaren 8 Euskal Museoan, Baionako Euskal Museoan dagoan argitu gelan hori hitzordu hori.
laster daukat joateko asmoa, baina oraindik egon Baionako Euskal Museoan, non aurkituko dugu eta hitzordua noiz eta non ipiniko dugu, Xabier? Bueno, hitzordua da urriak 8, hor Baionan bertan Euskal Museoan, eta, en fin, hor ibaian ertzean dagoen toki zoragarri batean, historikoen barnean ere bai, eta, bueno, hor bertan ibili izan bere momentuan xau bera, bere ideiak sortzen, bere bidaiak ere sortzen, kasu honetan bidaiako, edo Nafarroko bidaia, tuzan justu leku hortan, osea, nik uste daula, baita ere, aiti bat berreskuratzeko romantizismo horien irudiak gure Euskal Herrian, bai. Alantxe, bedi Xabier Ezeizabarrena, eskerrik asko geurean egotea gaitik, eskerrik asko zeure berbaldi horren aurrerapena laburpena egitea gaitik eta ondo izan. Ederto, eskerrik asko, zuei. Eta zeuei beste entzuleok badakizue. Eskerrik asko eta laster arte, hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azkenengo zapatuetan hitzordua Bizkaia Irratia eta Eusko Ikaskuntza aurten elkarlanean. Oraingo honetan Agosti Xaoren omenezko jardunaldiak Baionako Euskal Museoan argitu gelan hitzordua urriaren 8 goiz eta arratsalde. Dana dela Eusko Ikaskuntzaren web orrian daukazue informazio guztia hauxe da irubebikots.euskogidoiaikaskuntza.org. Erdoilaren tristeziarekin batera ziutate honen soinekua udazkenetan lambua da eta bere sabaia laino baso nun bizida iakiara bada espada oago mia eta kalatxorien abieskalen sakela eta sukalde proletarioen adiuskak eta muraiera doiaen begi gabero zutizarren eta ibaiari soperri paper saltzaia ez ezagunen iztegi bati ezala
Xofer batzu boxeolaria zintzatzen Apatridak bailiren Trenak memoria karrilen fatalitatean galdu Zenboraren oial txinglea arratxezkua soile Arabita baldaren nostalgia kantoietan eta dutzan oskorrak kale gabitzain